Guk 2023an Plone konferentzia antolatu genuen Eibarren, astebeteko mundu mailako konferentzia bat. Kontuan eduki behar duzue, kongresu hori aurreko urteetan antolatu dela adibide batzuk bakarrik jartzeagatik, San Franciscon, Budapesten, Bukaresten, Bartzelonan eta edo Tokion. Orduan, olako hiri batetik Eibarrera edo Gipuzkoara etortzea, alde batetik bada pixkat txoke bat eurentzat, batzuk esaten ziguten, ni hiri txiki batetik nator. Hiri txiki bat estatu batuetan 400.000 lagun dira. Orduan, ez Donostiak eta nola ez Eibarrek ere ez da iristen baina horretara. Gu alde horretatik hiri txiki baten antolatu dugu esaten jardun ginen, eta eurak oso gustora egon ziren bai giroarekin, herriaren tamainarekin, jendearekin, eta nik uste dut batez ere jendeak eta inguruak erakarri zituela gehienak. Normalean gu internet bidez komunikatzen gara, orduan zur haragizko tratua izan dugu jendearekin, harreman oso onak landu ditugu jende pila batekin, gero eta txertatua gaude komunitatean, gero eta ezagunagoa gara, gero eta jende gehiago egiten digu kaso egiten digun gauzetan, orduan, hartu dugu fama bat eta bai, kongresoak eman digu saltotxo bat egiteko aukera. Guretzat Kodezintas bezala, antolatzaile bezala, garrantzitsua dolako izendapen bat jasotzea. Uste dugu errekonozitu egin behar dela herriak eta enpresek eta elkartek egiten duten lana, bai Gipuzkoa eta zein Donostia mailan. Eta, pixkat softwarearen aldetik edo gure teknologiaren arloan ezagunak egin gara, eta honek ere ematen dizu beste puntutxo bat, lan hori egin dela 2 urte egindako lan hori, ondo egindako lan bat izan zela, eta agian etorkizunean ere animatzen zaitu olako gauzak gehiago edo berriz antolatzera.